Martin Txikik ez zuen inoiz ogirik jan, bere herrian garirik ez zeukatelako. Eta noski, garirik gabe ezin da ogirik egin. Basajaunek garia daukate eta ogia jaten dute. Garia lapurtu behar diet. Pentsatu zuen behin Martin Txikik. Iapa, iapa, iu! Ideia bikaina izan dut! Esan zuen Martin Txikik, eta aitaren abarka zabalak jantzi zituen. Abarkak jantzita, basajaunen bila joan zen. Hostoa erortzea gariaren. Entzun zion esaten basajaun bati. Martin Txikik apostu egin zion basajaunari. Baietz nik zuk baino salto handiagoa egin. Basajaunak salto handi bat egin zuen iu gari piloaren gainetik. Martin Txikik salto txikia egin zuen eta gari piloaren erdian erori zen. Basajaunek barre egin zioten. Martin Txiki lotsatu plantak eginez alde egin zuen handik. Zuek egin barre, baina nik gari aleak ditut abarketan. Baina basajaunak konturatu egin ziren Martin Txikik tranpa egin ziela eta bere atzetik joan ziren haserre. Martin Txikik garia lapurtu digu, harrapa dezagun. Garia lortu dugu! Esan zien bere herritarrei Martin Txikik. Martin Txiki mutil bizkorrari esker jaten dugu ogi koskorra.